Naiz Irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, ilargira joateko prest. Gaur Japoniako Akuto zunda hozkailu handi baten tamainakoa Atlas kraterrean ilargiratzen saiatuko da. Kraterra Mare Frigoris esploratu gabearen barruan dago, ilargiaren iparraldeko muturrean. Lortzen badu, eremu horretan lurreratzen den lehen robotontzia ez ezik, ilargira iritsiko den eta enpresa pribatu batek gidatzen duen lehena ere izango da. iSpace da enpresa hori, eta beraien ustetan, 2040an ilargiak 1000 biztanle izango ditu, eta urtero 10.000 pertsona inguruk bisitatuko dute. Hemen, detailetxo bat geratu da hori igual, ondo ulertu gabe. Kratera Mare Frigorisen omen dago, eta hozkailu baten tamainukoa da ezunda. Bazpadez, goiurik duela gutxi arte, ez du parekotasun hori ikusi. Oso ona da, Mare Frigoris. It's only a paper moon sailing over cardboard sea, but it wouldn't be make-believe if you believed in me. Yes, it's only a... Ziur naiz, bizirik balego, 10.000 biztanle horietako bat, Ella Fitzgerald abeslaria izango litzatekeela. Moonlight in Vermont, Blue Moon, Moonlight Serenade edo entzuten ari garen It's Only a Paper Moon abestiak idatzi zituen ilargiak inspiratuta. Gaurko egunez jaiozen Ella Fitzgerald jazz abeslari handia, 1930ko hamarkadan ekin zion bere ibilbideari eta jazzaren lehen dama izendatu zuten. Haren dotoreziagatik eta ahots teknikagatik. Louis Armstrong trompeta jotzaile bikainarekin batera eskat zinginaren figura nagusi izan zen, eta besteak beste Chick Webb, Louis Armstrong eta Duke Ellingtonekin egin zuen lan. 1960an kontzertu bat antolatu zuen Berlingo Deutschlandhallen, non Adolf Hitlerrek hitzaldi bat eman zuen bi intelektual alemaniar handi kondenatuz, Kurt Weill eta Bertolt Brecht. Elak intelektual horiei omenaldi bat egin zien kontzertuan, eta Weill eta Brechtek elkarlanean sortutako Mac the Knife abesten amaitu zuten, aupa Ella. Pearly teeth, dear, and he shows them pearly white. Just a jackknife has McHeath, dear, and he keeps it out of sight. Oh, the shark bites with his teeth, dear. Scarlet billows start to spread. Fancy gloves, though. Diktadore batetik bestera Adolf Hitlertik Antonio de Oliveira Salazarrera, gaurko egunez 1964an Krabelinen iraultza gertatu zen, estatu kolpe militar bat izan zen, 26tik Portugalen zegoen erregimen politikoa amaitzeko balio izan zuena. Celeste Martins Caeiro izeneko emakume batek Krabelinak banatu zituen soldadu matxinoen artean, eta soldaduek beren fusileen kanoietan jarri zituzten. Hori dela eta deitzen zaio matxinadari Krabelinen irautza. Apirilaren 25ean gertatutakoaren ondoren, Kasiaseko espetxeko preso politikoak askatu zituzten oposizioko buruzagi politikoak erbestetik itzuli ziren, hurrengo urtean hauteskunde konstituziogileak deitu ziren eta Mendebaldeko Europako demokrazia parlamentarioaren antzekoa ezarri zuten. Sin querer llegar a abril, pero oscuro y sin claveles, y tú mirarás los días como quien mira la nieve caer sobre la ciudad, alunada y siempre hambrienta, y la crisis va llenando de dormidos las cunetas, y tú hibernando ausente, exhausto y sin latido, vencido por el miedo y la luz de los mercados.
Bazuen aria jarraituko dut nik, beste gizon fascista eta antikomunista bat aipatuko dut. Gaurko egunez, zendu baitzen Jan Ibarnegarai, Euskal Herritar politikaria, Euskal Pilotaren Nazioarteko Federakuntzaren sortzailea. Ego Euskal Herriko ieslariak Gurseko konzentrazio esparruan biltzeko ideia izatea leporatu izan zaio, eta askotan aipatu zuen Frankoren aldekoa zela. Badago, bera ireintzeko sortutako abesti anonimo bat, Joseba Tapiak Agur intxorta maite diskorako berreskuratu zuena. Ibarne, Ibarne, Republiken etxai, Eskual Herrian ernezan Ibarne garai. Ibarne, Ibarne, Republiken etxai, Eskual Herrian ernezan Ibarne garai. Diputado fina izan behar omentzun, zimaurrez egina asko zobe gendun, erbetarren alde joka behar zuala, esan da bertzalde joan da zerrazala. Hobe dugu bere ideologia alde batera uztea, sutu egingo gara eta bestela. Eta zentra gaitezen Euskal Pilotaren Nazioarteko Federakuntzan, 1929ko maiatzaren 19 sortu zen munduan zehar pilota sustatzeaz eta pilota txapelketak antolatzeaz arduratzen den nazioarteko kirol elkarte hau. Gaur egun, nazioarteko federakuntza 27 herrialdetako federakuntzek osatzen dute. Brasilgo Sociedade Brasileira de Pelota Vasca, Frantziako Federación Française de Pelot Basque, edo Greziako Hellenic Federation of Basque Pelota besteak beste. Pilotari bat aipatuko dut nik. Gaurko egunez jaio baitzen Mikel Goñi bigarrena, Nafar pilotaria. Esku euskako pilotaren elitetik kanpora geratu zen arren, geroztik ospeari eutxi zion hainbat telebista saiotan agertuz, ETV-ko El Conquistador del Fin del Mundo, adibidez. Munduaren amaiera konkistatzen alegindu ginen, bakar batek lortu bazuen ere denokan izan ginen. Goñi bigarrena saioan zegoela hainbat eserraldi izan zituen. Bai saioarekin, antolatzaileekin, produkzioarekin, aurkezlearekin eta baita beste kapitaineekin ere. Adibidez, Jose Luis Kortarekin. Ara, gaurko egunez jaio zen, Jose Luis Korta, Gipuzkoar arraunlari eta patroia, Kontxako 16 bandera irabazitakoa. Zoriona, Korta. Gizu, Moskuko Joko Olimpikoetan egon zela. 1980an izan zen eta diploma bat lortu zuen. Denboretan mirotzen atza, kantaurian itxatzirik den ugatza. Arraunean aritzeaz, baina urbizitan asko daki aritze Biaitesek Euskal Herrian bere bizimodu atzean utzi eta bikotearekin batera haren jaioterrira joan ziren bizitzera. Leku aldatzeaz gain ogibidea ere aldatu zuen eta rafting gidari izateko prestatu zen Italiako giro haietan. Nik ez dakit arraunean ibili beharko duen Jokin Muñozek udan, belauntzi batekin Iberiar penintsulari eman nahi dion itzulian. Haizea eta eguzkiaren indarra soilik erabiliz gauzatu nahi duen erronka kontatzera etorriko da, bai Muñoz bera eta baita proiektuan lagunduen Jon Zabala ere. Eta beste bikote bat izango dugu gurean, Xabi eta Eneko Salaberria, anaiak, 1555 argitaletxeko sortzaileak. Eta etzazu aztu, Eñaute Elorritaren kontzerturako 2 sarrera baditugula, zuen artean zozkatzeko. Eta Jose Afonsoren inguruan eraritu behar dugula, Krabelinen irautza dela eta baliatuta. Eta disko bat, 2 sarrera eta disko bat, ez aztu? Hori guztia zuen artean zozkatzeko daukaguna. Bagoaz! Ara, gure dantzarako protagonistak ditugula eta lotxatu den Julen Goikoetxe Barbegozo. Lotxatu ez, nik dantzan badakizu. Beste gauz askotan bezala utxoren urrengoa. Ara, gure dantzarako protagonistak ditugula eta lotxatu den Goiuri ez eizarandia. Lotxatu ez?
Ni bakarrik gutzi nauze dantzan. Dantza egin du oiruo? Azken pausorako. Manipulazio, argi eta garbi. Bai. Goiuri. Eo nahi hilik. Zure alatera naiz? Pentsatzen nuen nire kontrari zinela. Logikoena hori pentsatzea zelako. Subkonsienteak zer duen. Entzule izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 573 garrana du, arratsaldeak 4 eta 14 minutu, apirilak 25, gizateriaren zati batek 2023 garren urtea, eta Wow. batzuk kafetxukun hartzeko gogoa, ze nik prestatu dut nerea, hasi baino lehen, baino kapsula aldatzea ahaztu zait eta kafe batetik bi kafe ateratzen gauza okerra horik ez dakit badagoen. Hau esan da, egunako bera iteri besterik ez dauka, arratsaldeon guztioi, eta ongi etorri bigarren kafera naiz irratian zarete. Mentxe dagoeneko txatean ari zaizkigu, Gorka, esan ezkaixo zer moduz, gaur Ander Zubilegaren urteak dira, artista handia, zorionak Ander. Nire maite duta da, ea ze gustatzen zaizuen gehiago, kanpon afaltzea edo etxean afaltzea. Baina hori da, maite duta edo galdera, Gorka. Zerbait gaizki egin dugu azken aldian, ze Gorkaren azkeneko maite dut guztiak galderak izan dira. Ea gure Euskal Herriko ondartzari gustokoena zein den, ea Euskal Herriko festetan zein den gure gustokoena, orain ea zer nahiago dugun, kanpoan afaldu ala etxean afaldu, maite dutaren kontzeptua guztiz aldatu zaio Gorkari. Eta arkakuxok ere galdetu digu. Zariote makinek. Kaixo espaldiko. Bain maia argazkiak ateko maite dutako ere. Makina kondo. Igual beste kutsuetan marri du. Makina kondo, ze. Arkakuxo, makina kondo. Oide Euskal Bisbal? Gogorra da, sarera. Eske Euskal Bisbal zein dan ezin dugu kontatu. Ui, bal dago Euskal Bisbal. Hori da nire galdera ere. Alkandorako botoiola irekita eta... Bai, badago. Ui, zein da Euskal Bisbal? Euskal Bertin da Euskal Bisbal pertsona berdina izan ote daitezke. Julen Goikotxe Arbe oso gauza serioetan hasita zina zure maite duta. Bueno, serio edo zerbait, bai, jarriko dugu. Zerbait kutsu serio show bat emango diogu sarera honi. Besterik gabe, maitez dudan zerbait da, baina ez da dramarik eta antzeko ez ere gure herrian bada, saskibaloi talde bat, baditut lagun batzuk bertan jokatzen dutenak ez, baina taldeko arduradunak eta ezaguna ditut, eta iazko denboraldiaren amaiera maila zigotzea lortu zuten, Gipuzkoako bigarren mailan aritu dira urten, eta asteburu honetan izan dute denboraldiko azken partidua, eta beraien kalkuluen arabera, beraiek galtzen bazuten, eta beraiekin jeitsiera ekiditeko lehian zen beste taldeak galtzen bazuen, salbu ziren. Hori larun bateko kontua zen, hori gertatu zen, beraiek ustez salbu ziren, mailari eutxiko zioten, beraiekin egon nintzen larun bat gauean eta oso pozik zeuden, baina bazen nonbait hor, beraiek kontrolatzen ez zuten hirugarren aukera bat, hiru talderen arteko balizko berdinketa baten ondorio izan zitekena. Eta balizko berdinketa horretan galtzaile jeistea tokatzen zitzaien, eta igande goizean hartu ziren, maila galdu dutela. Ospakizunaren ondoren. Ospakizunaren ondoren ajea eta maila galdu zutela enteratu ziren. Bueno, alde batetik badu bere alde ona, ospatu zuten. Zerbait ospatutak eratu ziren, baina aurrengo gunean, maila galdu zutela jakin zutenean, bastante triste zeuden, eta, mendik animo eta lasai. Ajea doble aukeran. Bueno, edo iruko hitza. Ez alkolarena... Saskibalikoa izan da, iruko hitza. Markatu, Ez da zeiunen onda izia. Hori zen ere maite duta, no maite duteza.
edo maite dut ez dakit. Arkakuxok dio, mi esker Inigo komando bat sortu berri duzu. Beno, bakarra ez, bi. Zein da zure maite dutago, Juri? Maite dut eza daukat. Ara bestia. Bai, bueno, noizbait uste dut kontatu izan du dela. Nere ama okina dela, eta nere familiak, amaren aldeko familiak, okindegi bat duela, edo dugula edo. Eta aurten okindegi horrek 100 urte egiten ditu, sortu zenetik, eta nere amak 51 urte bertan lanean. Hau da, erdia baino gehiago. Eta ospatzeko, 100. urte hurrena ospatzeko, mendeurren hori ospatzeko egin dute horrela telebista moduko bat jarri erakusleioan, eta ordenagailu baten bidez, duela 100 urteko eta 80 urteko eta 50 urteko argazkiak jarri dituzte. Eta, auzoan arrakasta asko izan du, eta jende asko gerturatzen zen ikustera, erakusleioko telebista hori, hau da, oraingo okinaren amona, hau da, oraingo okinaren osaba, edo begira nola banatzen zituzten lehen ogiak ez, asto batekin, eta badaude argazki oso bitxiak ez, adibidez, okindegia berez albizturkoa da, eta orduan Tolosara astoan etortzen ziren batzuetan ogia banatzea, edo beste batzuetan bizikletan, eta gero albizturrerako bidea egiteko nola pixkat maldan gora dagoen. Pixka baino gehiago ere bai, Azpeitira doan autobusera lotzen zuten bizikleta, eta bizikleta gainean, autobusaren indarrarekin, bueltatzen ziren etxera. Hau guztia, esateko, telebista eta ordenagailua lapurtu egin dituzte. Zer diozu? Bai, lapurtzera sartu dira okindegira, gauez, eta dirurik ez zegoen, hori ez, gauero egiten dutelako aldaketa, eta dirurik ez zegoen, baina antxe zegoen telebista eta antxe zegoen ordenagailua argazki horien kopia bakarrarekin. Ara. Bai, eta orduan oso triste daude. Sekulako lana hartu zutelako argazki horiek bildu eta horrelako aurkezpen moduko bat osatzeko, argazkiekin eta testuarekin eta galdu egin da hori. Pikutara. Argazkiak ez daude beste inon, batzuk paperan egongo dira. Hori da. Ufa. Hori maite dut eza. Eta horri gehitu nahiko nioke, lapurtu nahi balin badezue, lapurtu zaran edo horrelako leku handietan, ez herri bateko okinegian. Eta bide batez, norbaiteke lapurtu badut antzuten ari bada, argazkien artxiboa itzuli. Hori da, mesedez. Utzi pendrive bat bigarren kafearen atarian da, listo. Hori da. Helaraziko digu. Edo kindegian bertan. Sartu zinaten bezala, berez ere sartuta utzi, kabroiak. Gurutzatzen duenak zeharkatzen zaitu, hanka bate galdatu, bestea sustraitu, zeharkatzen hauenak gurutzatzen gaitu. Arkakuxok dio sousat, ostras, tio, paseiteia. Bai, eski, bai, paseiteia. Uzak zubi. Nik ere, bai, ez dakit maite dut ezaden, saiatu naiz maite dut bihurtzen, baina azken egunetan, Gipuzkoako kazetari gintzan, edo euskal kazetari gintzan aski ezaguna den Iñaki de Mujikaren heriotzaren berri izan dugu, nahiko ez ustean harrapatu ninduenik, urte batzuk baziren, Iñaki nuela topatzen, osasunez ondo zegoela uste nuen, eta badiru ala zela, eta besterik gabe, bizitzak bere azken txampa horretan harrapatu zuela etxean bakarrik, eta alaxe topatu zuten hilik ez. Eta nik enuen Iñakirekin lanik egin, baina kirol kazetaritzan murgildu nintzen urte haietan, edo bereziki kirol kazetaritzan aritu nintzen urte haietan, kazetaria zen bera ere kide, eta uste dute referente horietako ere, bai, sensibilidea handiko tipoa, kirol kazetaritzan zegoen harribitxi horietakoa, sensibilidea ikaragarrizko entrevistak egiteko gaizen horietakoa, tipo maitakorra, tipo goxoa,
Eta gogoan dut azken egunetan ere notizi izan dela Iñaki Badiola, Realeko presidenteari erori zaion zigorra, epaia, garai haietan Iñaki Badiola zen Realeko presidente eta ark, nahi zuen ni haren barkuan murgiltzea, ala erabiltzen zuen berak, bere hiztegi grandilokuente hartan eta insistentzia handizan kafeak ez te txinatarrak hartu izan dituen bere etxean, eta erabaki nuen, pauso hura ez ematean naiz eta promesa eta proposamenak oso goxoak ziruditen. Eta behin Realeko partido baten aurretik Iñaki de Mujiko horbildu zitzaidan, hainbesteko harremanik ezken nuen, artean nik kazetari gaztetxo nintzen 22 urterekin eta esan zidan, txabal, eta esan zidan, zuk ez dakizu hartu duzun erabakia, ze puntutan izan den erabaki ona eta garrantzitsua, eta ze errespetu sortu duzun bapatean hemen inguruan gauden kazetari heldu eta bestelakoen gana. Así que, animo. Talaxe geratu nintzen, eta, urteekin zentzu asko hartu nion, arki esan dako, eta hemendik, besarkada bat, haren familiari, haren inguruan aritu direnei, lankide izan direnei, nik ere lankide izan ditut, haren lankide izan dakoak, eta, joan zeigula, kazetaritzaren erreferente bat, baina de Mujikak utzi du, kazetaritza egiteko modu bat, pasioan oinarritutakoa, eta pasio hori behintzat goraipatu nahi nuke gaur, ura hil eta egun gordu gutxietara. Eta hemen galdetu digu Arkakutxok, zein da horatzean dena bestia? Gorputzak zubi, eta gorputzak zubi horretan, Ines Osinagaren azken lana, eta tartean Mauriziak ez dago inor hilen, bere proiektuki izan diren Olatz Salvador, Aizeatxo ere hemen aipatzen dute, eta ez dakit beste kolaborezerik ere baden, kantu honetan uste dut Olatz, Aizea eta Ines Osinagaren artean egindako kantua dela. Gorputzak zubi, antxe, Kubara joan etorrietan eta bere azken proiektu horretan, itsasoa da bide bakarra proiektuan dagoen, harri bitxi horietako bat da hause, Gorputzak zubi. Hau esan da, arratsaldeak 4:26 minutu ditu eta gu gaurko saioa abiatzeko moduan ere bagara. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Hautsurunak deika, hautsurunak deika, halako batez dirudidenak ere, gauza xumenak ere, lotu nahi zaituen. Aingura zaharrak ez baitu ziko, belauntzia soltea itzearen meneko. Entzun hautsurunak eika. Ura, haizea, eguzkia eta itsasoko fauna. Hoiek izango ditu bidelagun itzuli belauntzian Jonki Muñozek aurtengo udan. Eta ala izatea komeni, izan ere, haizearen eta eguzkiaren indarra erabili nahi ditu Iberiar penintsulari bira emateko egitasmoan belauntziak aurrera egiteko energia iturri bakar modura. Ekainean ekingo dio abenturari Oriotik abiatuta eta Kantauri itsasoa, Atlantikoa, Mediterraneoa eta Midi kanala zeharkatu nahi ditu. Bidaiaren zatirik handiena bakarrik egingo du, baina rateren batean ontzian konpainia ere izango du. Muñozen buruan sortu zen ideia eta lehen burutazio horretatik proiektua martxan jartzetik gertu dagoen une honetara bitartean emandako pausoak ezagutzeko helburuz, gonbidatu dugu bigarren kafera. Eta berarekin batera, belaontziak eguzki indarra baliatuta aurrera egin dezan, azpiegitura instalazioaren ardura izan duen Krea enpresako Jon Zabala ere etorri da alor teknikoren inguruko xehetasunak azaltzeko. Jokin eta Jon, arratsaldeon eta ongi etorri. Txaldeon.
Bueno, Jokin, itxasoratzeko gero eta gutxiago geratzen den honetan, zer moduz doaz prestaketa lanak? Bueno, pixka denborakin bastante justu, baino ondo dijozte, dana ja martxan dago. Azkeneko fleko gelditzen die. Bai. Pentsatzen dut horrelako abentura baten prestaketa lanak, alde batetik lan handia eskatuko duela bai denbora aldetik, eta bestetik alorra asko hartu beharko direla kontuan, ezta? Bai, egia esan da, sartu nintzenen proiektu hontan, nun uste, holako makina ondie moitu beharra neukela, eta bueno, hasten zea poliki, eta hemendik garea, eta pixka gehiago, eta bai, baino gauza asko die kontutan euki behar dienak, permiso asko euki behar die kontutan, papel asko, eta garrantzitsuna txalupa sendo eta konfiantza asko bat behar dezu. Eta bueno, nere etxen eta bizitzako eta buruan dauketen azkeneko 8 hilabetetan, bada itzuli 23 eta itzuli puntun egotea. Baina bai, oso proiektu aurrera emateko gauza asko moitu behar die eta oso komplexue da asuntua. Naiz eta ilusio pila batekin egiten ari naizen asuntua bai. Beharrezkoa pentsatzen dut ilusio hori izango dela horrelako egitasmo bat garatu alizateko. Itzuli 23 izena jarri diozu egitasmoari, itzuli da bide batez esango dugu belauntziaren izena. Joango gara pixkanaka prestaketa hauek nola etorri diren eta guzti hori kontatzen, baina lehendabizi jakin duguna, Jokin, nolatan nondik ideia hau? Itzuli, bueno, ertetzeko ideia sortu ziaitzen den aurreneko gauza, etxen komentatzen duzu neskalagunarekin. Bueno, berak ezautu ziten niri, ideia batekin, baina, bueno, iraiak 17, esan egon, bueno, hau ja, Raquel aurrera doa, prestatu behar dut. Eta izenakin bueltaka, hor bazeren izen pare batzuk, eta igual bera sartu bidea ez, eta azkenen ez da bera sartu nahi gendu nahin beste, eta esan egon izena, eta esan ziten bia Jokin, eintzazu nahizuna, baino mesedez, itzuli. Ostra! Itzuli, da, bai, esan egon Raquel, ez da itzengo gehiago, itzuli. Eta Murtziatiken bueltan, zati Murtziatik ekarri txalupa, ala aterazan izena, nire bikoten ideia bat. Izan zan ideia eta eskaera bat. Baita bide batez, aitzakia ez ahazteko, helburu nagusia bideian itzultzea izango dela. Itzultzea, eta eske hitz joku bat sortu dugu hortik aurrea, berez itzuli bada. Buelta oso bada. Zati, penintxulari oso zaila ematea bira, 360 gradutako bira bat, zati, Frantzia iristen zeanen, bai horario edo antihorario, hor lurra dago. Baina Frantziko midi kanala sartu detenez, itzuli oso bat sortzen da. Orduan, arrazoiak bidie, itzuli de bueltatu etxera, eta itzulia. Esan duzu, zure bikotekidari Raquel irailaren 17 esan zeniola, Raquel hau aurrera doa. Baina Jokini, noiz sortu zitzaion ideia hau buruan? 2015, ja, pasaudi, ja, urtetxo batzuk, Atlantikoa gurutzatu nun, baina bai 3 lagunekin. Egin genuen Kanarietatik, Sain Bartelemira, eta, bueno, abentura ikaragarri izan zen, timoi automatikoa, olem automatikoa izorratu gendu, dan, eta bueltatu nintzen nik daukete beste txalupa bat, motorduna bai, eta ez dauke zer ikusien motorduna, eta belazko txalupa bat. Ni beti motorran, eta egin genuen Atlantikoa, bueltatu nintzen, eta esan nun, bai, nik ziozerren beharra duket berrize, baina orain ontan bakarrik, urrungo erronka, bai, bat Atlantikoa, eta bestea bueltan, orain nire erronka da, ziozer bakarrik egitea. Horra hasi ginen, jarri genuen listoia punta-puntan, munduari buelta mamar diot. Seitun kafen esantziaten, oin beste denbora, eszedentzien mutiko. Ez dio mango. Bueno, eta jun ginen listoia gesten, eta azkenen, liburu bat irakurri nun, motiko pare batzuna, intzutela, ez da gize, eta esan nun, baudan nire neurritko bidai bat. Gaina, hartu gara dukezu
plan bat nun gutxi gora bera frente egingo diozun. Eta ikusi nun neurria, baino pikin bat gehiago dala, orduan esfortzu gehiago egin beharko dut, baino esan nun aurrera. Eta hortik dator ez dakitze galderen diazu jaleatu inaiz. Nondik etorri ote zen, horrelako abentura bat egiteko. 2015 esan nun, urrungoa, bakarrik, egin behar dut zehose belauntzin. Julen lema automatikoa izorratu zitzaion, baina piloto automatikoa jarrita doka, Zuk galdetu eta dida, Atudari, gabe. Bakarrik pasako dituen eta hitz egingo duen ordu horiek guztia konpensatzen hasia da dagoeneko. Zeinekin hitz egin behar duzuk. Bueno, esan dugu, erronkaia jarri zenuela, azkenean basiran munduari bira ematea, baina bueno, badaude ez, arrazoi ezberdinak hankak lurrean jarriarazten dizkizutenak, horietakoa da esan duzuna, lan kontuak ere bai. Eta behin erronka zehaztuta, esan duzu, ontzia, itzuli ontzia, Murtziatik ekarri diguzuena, eta konta diguzu, ze nolako ontzia da? Bueno, importantena bidai hontan da, behar dezula txalupa bat oso espezifikoa. Bai, zati, izan barra duke, haundi xamarra, Atlantikoan sartu behartzea Galizin, estretxo kruzatu barra dukezu, eta... Itxaso baldintzako gor xamarrak eta topa ditzak. Orduan izan barra duke, esaten dan bezala, eta barkatu, suficientemente grande, hor sartzeko, baino eraberen behar dezu barku bat kaladua, bai, edo sonda, txikia eukitzea, bai, fondoa, lurra ez ikutzeko. Orduan, estatu mailan existitzen die, nik esango nizuke, 1.5, 1.10 bakarrik, diela horza abatible deitzen zaienak. Dala, horza da beran kontrapesoa daukena, danak imaginatzen badugu belauntzi bat, beheko zuztar hori, oso gutxik daukete horza abatiblea dana, jasotzen dana. Bai, orduan, bidai hauiteko behar dezu txalupa bat haundia, eta eraberen behar dezu horza abatiblea, bai. Eta Murtzian, dago Mar Menor, eta sartzeko Mar Menorren behar dute olako txalupa. Orduan, han konzentratzen die bakarrik olako txalupa. Orduan, berezitasun handina da, horza abatitu egiten dela. Hemengo kostatan oso, Kantabrikon oso gutxi dago, Portugalen ia ezerrez, eta orduan, itzulin bila jo nintzen, neuzken 3 lau, hartu egun baten furgoneta, eta bani jo, pum, 6 ikusi nitun, eta hitzartuta etorri nintzen ja, batekin. Zenbateko luzera duntziak? 7 erdi. Txalupa o belauntzi mundun hori da oso txikia, bai? Bueno, da txikia. Baina da horza abatible daukezun maksimoa. Orduan, jun beharra nuken, horza abatiblekin nuken haundina. Badao baten bat hor 8 metrotakoa eta piko, baina, bueno, merkadua oso eskasa da txalupa hauetan. Beraz, erronkak bageneukan ontzia ere bai, eta gero ja, beste koska bat erantzi diozu, edo beste maila bat erantzi diozu, alden guztian behintzat, haizearekin eta eguzkindarrarekin. Nik nahiko nuke komentatu koska bat aztu zegula, txalupa aukeratu baino lehen, lanean eskatu harra nuken estedentzi bat, eta esan, bueno, venga, aurrera. Belarrean makurtu eta eskatu, kontatu proiektua, romantizismo pila bat eman, asuntuari. Eskatzea libre da. Biguntzeko bihotzak, eta esan ziaten, venga, aurrera. Eta urrungo asten ja Murtzian egon. Demora aprobetxatu egin behar da dudari gabe. Behin eman ezkero. Bai, ala. Orduan, esaten ari ginena, ontzia bageneukan, baimena, laneko baimen hori bageneukan. Bikotarekin, hitz egin da zeneukan hori ere lotuta zeneukan. Ontzia esan dugu baiet, energiaren kontua ize eta eguzki indarrarekin alden gehienean behintzat. Bueno, bidaia, eta guain, Jon eskatuko izu zuzendu idazu gaizki zehatzen balet, baina helburua da, belaz, traslazio guztia lortzea hogeiena, bai? Bai ege da, auketela, jun behar naiz motor batekin. Bai. Gasoiekin, ibiltzen da motorra batekin, ibiltzen da bakarrik 3 minutu portutik sartzeko eta ateratzeko. Behar dezu, bai, ala bai. Eta beste guztia, belaz egingo dut. Hala ere, belaz ibiltzeko daude bi aparatu oso importante dienak,
elektrizidadekin dihoztela. Dala timoi automatikoa eta haize ekipoa, bai? Eta hor topatu nintzen, esaten nula, bai, baina nik behar dute txitxa aparato hauek moitzeko. Eta ja, pentsatu nun Jonetan pentsatu nun, da topatu ginen nun baten taberna baten, eta esan nion, Jon, dauket proiektu bat, zurekin parte bat nahi detela konpartitu, ea nola enkajatzen dizun, eta ez ziten bukatu, bukatu utzi. Bueno, entzule esango diegu, Jon Zabala, Krea Energia Berriztagarrien enpresako kidea, lehenago ere, bigarren kafean, Ekirrok proiektuaren inguruan hitz egin genuenean, bere izena ere agertu zen. Beraz, Jon, konta iguzu, zer esan zizun Jokinek eta nola hartu zen nuen proposamena? Bueno, ni hor prozesu guzti honetan sartu nintzen barkue Murtziatik ekarri baino leno, bai? Ja ideia bat zanen, bai? Aman komunen dauken lagun batek aipatu ziten, bueno, dauken lagun bat, aukera bongo zan, interesako zitzaizun zuri, ez dakit behintzat entzutea, ze kontatzeizun, eta gordatzen naiz, Ordizia Errokeko zean gerela, barran. Ni barran, egon. Eta ni junitzen gara gardu bat eskatzea, eta torri zitzaizen Jokin, eta esan ziten, gordatzen naiz, bai. Eta hitz egingo deu, esan ziten da. Vale, bueno, eta holaxe, eta hortik hilabete batea edo, gara guinen, kafetxo bat hartzeko, eta historia kontatu ziten, baina, bueno, ni historia guztionetatik, azkenen esan ziten, autonomi minimo bat behar zola, bai, ez, trabesian zijonen, bere ekipoke elikatzeko, bai, esan domen zela, timoi automatikoa, bai, ekipo de viento, hoi da, haize ekipoa, eta gero ongo zan emisora, gutxi zeratzen da, baina, horre hon bar da, azkenen, indarra auki barra guztu beti, bai, segurtasun minimo batekin juteko. Eta, nire hasi nintzen ja, egun hortan, lehenengo numero gotatzen, bai daki, hemendik erakartzen zitena, niretzat mundu berri bat, bai, ibilitan hau, noiz epeinetan hola barkun, ibili naiz, baino, karo, ez dauk ezer ikusik honek, goiz edo egun bateko zea batekin, ez, ibilbide batekin. Eta beti guztago izango izait, mundua ikusiten jendea itxaso niritu zait, nahiko asuntoa arrotza, baino tentagarri baita, ez, olako medio baten murgiltzea, ez, haizekin bakarrik, belata zen aiz egiten, Eta esan ziten, behar zula norbait, baita parte baten, norbaiten bila zebiela. Eta nahi horrek, profesionalki motibatzen diziten, leku berri baten sartza, baino motivazio jo ematen ziten, bai, abenturan parte hartzek, ez? Eta orduan, nik momentun esan ziten, da, esan nion baietz. Beak saldu ziten proiektu, da, esan nion baietz. Orduan, jazta. Proiektunen parte, esan bara dau, Galizi eta Portugal pusketa bat, ikusiko dugu, bera nahi dunen jetxi, berak behar dola nerekin. Galizi behar nun beste pertsona bat. Eta gero, Portugalen, Portugaleko berezitasun hori, ez? Portuko kapitaniak, azkenen, egualditxarra lima dau. Semaforo gorria jartzen dizue. Portugalen portuetan ikusten balima dute arrisku gehiago dagoela sartzen jarraitzea baino, nahi seguraldi oso txarra egon, argi gorria jartzen dizu eta listo. Eta behar bada, onbarrako zu beste 4 ordu txalupan. Eta faktore horrek bai, eta sobre todo Galizian beldurra ematen di, orain errespetua, jon dauket, así que nire arazokia bukatu dira. Baina Portugalen dago zona bat, dala 4 urte, horkak hor gelditzen diela, ez dakit noiz baita entzun dezuen horkak hor gelditzen dien. Bai, bideo batzuk eta gertu ziren duela urte batzuk. Eta juten die, belauntziei kaina matea, zergatik oraindik inorrek ezaki. Baina juten die, gaina timoietara, palatara. Eta nahi momentu baten, proiektu guztia honei forma ematen, esaten, zen ez ni Galizin, horka zinguratuta, ni bakarrik... Meintza beste bat egoteko, Meintza beste bat emateko. Eta parte hori, bai nahi nun ja, hor garen jaitzeiten bizitaz, esan nun, 4 eskuk 2 baino gehiago dute. Eta hor, pentsatu nun,
Jonen lekua izango zala, eta Galizi eta Portugal jetxiera esaten dute oso politia dela, zati Nortada izeneko haize finko batzu daude, eta Jon dala, aventurero total, esan nun, Jon, hau da, dauketena prest zuretzako. Bueno, horkan partea etxiten esan lehenengo. Baina, bueno, bai, Semaforo horrinak ingea nintzen. Hobe, horrekin geratzea. Bueno, esan duzu, Jon, zure aventura zalea izan da proiektuan parte hartzeko prest, Jokinek ere eskertuko du zure konpainia, baina berriztagarrien instalazio horretara bueltatuz, ez dakit jaginda dagoen edo egiten ari zareten, edo nolako instalazio ari zarete garatzen, ontzirako? Bai, jaginda dago. Bai, Jokinek esan da bezala, autonomie, barkue txukuntzen ongea, oin arte. Egon da, Jokin, nik azkenen nire partea indet, nire partea izan da parte txiki bat, azkenen nire partea pizka proiektu da ekinda, ez? Azkenen izan bardia ez eman 1000, baituzunak dena, guztia 3000. 3000 aizekin, bai? Gehien 180 piko. 187 aizekin. Bale? Orduan, nik jarriko eten ekipok ze eskaintzen dio proiektu honei, bai? Ikustezuen bezala aizek moitzen do, bi plakak horre alde banatan jarritakok ez do moitu behar barkue. Barku horrez eman bar dio, azkenen proiektu hau izan behar da, ia egunero, espero dugu, behintzat, ongo da egunen bat, igual gau ezingo deuna, baina, konektatzeko, entxufatzeko aukera eukiko do, bai? Horren plakak kako txarten ez zuen zentzu asko eukiko, baina bai eman behar dio bermea, trabesin jarraitu behar duen egun horietan, eta gualditxarra daunetan, bermea eta lasaitasune, bere ekipok elikatzeko, navegatzeko hain beharrezkok dien, seguru navegatzeko hain beharrezko dien ekipok elikatuta hon behar diela. Bai? Eta hori ez da gutxi olako proiektua den. Azkenen ez da eguneko navegazio bat, baizik eta ja egunka banatzen den trabesi bada, nun leku batzutan okertu indaiken. Bai? Orduan, ikusten dut nerea ginda bat, bai? Azkenen haizez moitu behar den proiektua da, ez da eguzkide bai, da zirkulua izteko, atal bat, garrantzitsue, ni garrantziko ematen diot proiektui ematen dion segurtasune, bai? Eta da, ni beti aldarrikatu dutena, berriztagarri ondo inda, oso, hemen, urrutiko joan behona jutu mazatea, ota makina bat dau. Eta hoi baino, gauza, ez? Importante hoi, ez? Horrek makina horrek funtzionatzea, ez? Nola? Udalaren txabati bat. Hoi da. Esan, pentsa oso importante ze segurtasun ematen duen, ez? Berdin ez, horrekin alderatzen dut, ez? Hau bermea ematea eta Jokin baita, holako proiektuetan lasai jutea eta hortaz aztea, bai? Hoi izango zen, pixkat ni kalkulo bat inun, ikusi nun posible izango zala, eta ez nun zalantza ekiuki diseinon, bai? Eta nik usten dute arrakastatxu egiten ongean probatan eta ateak eanetan, oso ondo dela funtzionatzen eta ez zeula... Zerkorratzen nahi segun hori esan txazula, bida, etorri zan kriston baterikin, esan ziten bida, bateri honekin, piloto automatiko eta haize ekipoa, espaldi matzu konektatzen inoa, eta aste baten martxan daukezu. Zan egon da, jazta. Hau da, nik behar nuna ziur ibiltzeko. Kriston bateri zarra egin. Eta plaka, azkenen, plaka esango dugu zertako, frigorifikoa eramaten badeu, garagardo fresko bazartzeko. Garagardo, bai. Dena, menden hartu gara kontuan. Garagardarekin baina zita kalitatezkoa eta ekirrokeko eramango duzu edo. Igual, jeinekin eman bartuten hauek eta... Bai. Baina, nik usten dut alde hortatik ondo bete deula eta bai. Baina, lana azkenen ikusi dut gertutik eta, Jokinen ordutan onda, bigarren eskuko barkue olako proiektu bateako preparatzeko pasada bat, lan orduk, detaiek, eske ez dago detaile, ezin da zulo txiki, eske ezin da zer, barkuk egon marrauke, dana lotuta. Perfecto. Berri ez dela marrauke. Eta ala dago. Bai, dau, oso txukune, kiston habitabilia dauke. Bai, da, furgoneta handi bat bezala, ja, esango autokara bat, baina, ostras. Bai, ondo da. Beti esaten dut. Kamper handi xamar bat bezala. Gran volumen horietako bezala. Bai.
merke erosi nun, baino lana ekarri do. Prestatu barrazion, okasiok eskatzen du. Hemen ez du balio, hau bida, gutxi gora bera, ez, bai edo ez, eta ni gaina, hortako jonek badaki nere buruarekiko lehenengo oso exigentea naiz, eta hau behar du, hola, zer kostatzen da, nola egingo dugu, nahi dezuna baino, hau behar du, hola, eta bidaia ondo juteko, adibidez, azkeneko aldi edala bi aste, motorra 2 aldiz desmontatu dut. Ziurtatzeko, 100%, ondo dagoela. Belak, atea ditut, 3 aldiz dazteukan hontan, beste rizoa sartu barauket, aseguratzeko, 3 o 4 aldiz desmontatu ditut, eta dana, barkuari egin diot, zirkuito de agua dulce, moketa guztik, lurra altxatu, tornillo, barkuan doden tornillo guztiak askatu, silikona eman eta lotu, tornillo guztiak, soka guztiak aldatu, Danetik. Hemen gaueko behatik arde. Bueno, ikusten da, ez? Gauzak preste daudela, abiatzeko gogoa ere somatzen zaizu. Ekainaren 24-25 aldera edo abiatzeko... Amazazpian barkatu, ekainaren 17an abiatzeko asmoa, Oriotik abiatu, eta esan duzuna, 360 graduko buelta horretan, ez dakit Oriotik jada mendebaldera zuzena, edo lehen daizi Port Medo kaldera joango zarete, Oriotik ja mendebaldera. Lehenengo, Vale, hori da. Eta nola baitere, etapa ezberdinak aipatu ditzakegu ibilidean, ez? Oriotik Ribadeo aldera egingo duzuna lehendabizi, hori Kantauri itsaso izango litzateke, gero etorriko da Atlantikoa, gero Mediterraneoa, eta gero proiektuari berezitasun kutsu hori ematen dion Midi kanala. Hori markatu nituen, zati ni baino leno Santanderreko 2 pertsonak egin dute, eta haien denborak badauzket. Orduan, lehen esan dizuten bezala lanen eman diate denbora bat, eta badakit nundik segunetan pasatu barra duket ondo juteko. Epe horiek betetzeko. Ala ez bada, jonek orain esan don bezala, gauetan ere navegatu beharko dut. Denbora errekuperatu beharko da. Denbora gauetan errekuperatu beharko da, eta lo orduak murriztu. Baina horreitu etapa horiek daude markatuta. Baina Jon Akoruinan. Koruñan igotzen ez bai. Eta aipatu ditugun etapa hoietan edo eremu hoietan ze navigaziorako baldintza ezberdinak eta egongo dira, zein dira horra puntu beroak esan litezkenak ibilbide honetan. Bueno, hemen Kantauri itsasoa badakigu dela moitua, eta ez dauzke haize konstante batzuk edo ez dauzke, lehengon atera ginen, da hasi ginen egoaizekin, gero mendebaldeko haizekin, ez daude konstantek eta ez dizut esango traizioneroa, baina moitua da, ez da komodoa, bai? De hecho, hor dago abesti bat, el buen marinero nos hace mar en calma olakon bat, eta Kantauriko itxason marinel onak ateratzen dira. Bai. Gero, Portugal Atlantikoa, ez den navegatu inoiz itxasori, bueno, bai, baina Kanarietan ja, ia, dauketzu lehen komentatzu zetena, nortada, suerte baldin badaukeu, die haize finko batzuk, iparraldetik jesten diela bera, eta hori politia da, jartzen da reglaje bat, deitzen dela orejas de burro, bai, iriki bibelak, bat alde batera bat bestera, eta popatik haizea jasotzen duzu, eta jestentzea, ziztu baten, baldin badago, nortada. Eta gero, komentatu diate, haize gutxigo egongo dala, Mediterraneoan. Mediterraneoan haize gutxigo. Estretxoko pasoa, zibildurra ematen, baina, bueno, izan daike salsero. Lehenko ginen Levante eta zeon ginen itzaiten, eta izan daike salsero. Eta gogo pila bat dauketena da, midi egiteko. Porque da kanal bat, karne berezi bat ateratzen nahi naiz hortako, esklusa dauzke, behidatu zazue interneten, kanal de midi da oso romantikoa. Horregaitu aukeratu dut parte hau neskarekin egitea. Eta gainera itxasuan ibili ostean, errematea jartzeko ez, amaiera ere ezberdina, beste... Gero, pormedoken ateratzen zea, eta dauzkezu landak, diela 2 egun
porturi gabe. Ki hor ja hor moldatuko naiz aldan bezala, baino die landa osok gestea bi egun. Horrek esan nahi du, horza jetxi barra dukezu, makia altxatu berrize, jarzia guztien montatu, reglaje guztik egin, 2 egunetarako. Pena da, baino ala. Aguztu bukaeran da, Bai, ala izan beharko luke. Landa... Buzukaera, iraia aseran hortxen izango. Garai hortan landa batan, egote naiz batzutan. Mobila piztu. Joneko gandia dauka, somatzen zaioko gandia daukala, Jone. Bai, esan, bai, ilusioa berez egiteit. Gero urduritasun puntu baita, baina, bai, ilusio asko egiten ditu. Danak, parte bakoitzak bere xarma aukiko du. Jokin, esan duzu lehen, Atlantiko ere gurutzatu zenutela 3 lagunen artean, hau ezberdina da, hemen bakardade une dezente ere izango dira, nola prestatzen da bat, horrelako egoeretarako? A ber, lehenengo konparatu ezkeo bata bestearekin jende asko galdetu dit. Zein da diferentek. Arrisko aldetik, Atlantikon zeozer serio baldin bat zeon, ez zeukezun zeinik. Zeren, eta zure baliabidetaz fidatu barra dukezu uneko aldiz hemen ia gauero portuan egongo naiz. Orduan, hori itzuli honen alde, itzuli honen kontran kostatik zoatz. Bai, eta nik kosta hau, 30.000 alde batera eta bestera ezautzen dut. Baina kostaldetik juteak bere arrisku dauzke. Askotan topatu daizkezu arrokak deitzen diela gazteleraz a flor de agua, ez dituzula ikusten, baina hortxe dare, eta ez palima dezu kosta oso ondo ezautzen, kartakin zoaz, baina, bueno... Espiatu zaitezke eta... Orduan, beti kosta ondoan jutek eta egunero portura sartzek bere arrisku dauke. Orduan, bi navegazio oso desberdin die, eta bakoitzak bere ostia dakin. Eta bukatze aldera, ikusi dugu Instagram kontu bat, itzuli 23 kontua sortu duzuela, bidaiaren jarraipena egiteko aukera izango da, ez dakit Instagram kontua aparte beste modurik izango te den, edo ez hor jarriko dituzue? Bai, nik ez da saretan ez naiz enteratzen ezerrez, beraz hori nire bikoteak eramango du, baina bai, nahi dugu egunero pintzela txoatigo eta bideiaren jarraipen txiki bat nahi donak horre egin daike bideian jarraipena. Etapaz etapa, saiatuko gea, erakusten eguneroko gauza politiak, ezen politiak, eta dana. Eta hor, Jon, edukiak ikustea sare sozialetan, gainontzeko ere lasaituko gaitu, ez da dena ondo doanaren seinal izango delako. Hoi da. Jokin Muñoz eta Jon Zabala, itzuli 23 esan dugu bezala belauntzian Iberiar penintsulari buelta emateko proiektuaren arduradun eta bultzatzaileak. Mila esker, bigarren kafera hurbiltzeagatik, dena ondo joan dadila, eta bidaiaren ostean ere zergatik ez izango dugu. Balorazio egiteko aukera. Nahi dezuenen, menau. Zondo, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Hor. Eta Jokin eta Jon agurtuta, gu bagoaz aurrera, Jokusairen olatuarekin, akaso agertuko zaioan itsasbazterren batean eta. Datorrelako itsasbelarrak txalupak kostalde oso badago Jokusairen olatuaren zai Nok ez daki bat datorrela eta ies egin behar dela Albora begira gabiltza Ala bizi gara espaldian olatupean bezala Jokusairen olatuaren zai Jokusairen olatuaren zai
badakigu urrunala, ja hurbil datorren. Urkardena lauzikina den, baina denak ikatzen gara, odei ertzari begira. Joku zairen olatuaren zai, aire apur bat duin bultzada, txiki bat kaio egalak, gaina ukitzea. Nahikoa izango da, olatua lertzeko, artega gaude, joku zairen olatuaren zai. Joku zairen olatuaren zai. Eta jokusairen olatuaren aparrean iritsi gara, konturatzerako arratsaldeko 5etara, eta arratsaldeko 5 iritsi bezalaxe gu ere prestatzen gara bidairako. Oraindik asko daukagu bidaiatzeko, baina urrengo bidaia, tira, etxera bidean, edota gure estudio zentraletara egin behar duguna, hain zuzen ere, azken ordukoaren berri izateko ere, iritsi zegulako Xabier Kreuet, arratsaldeon. Arratsaldeon Inigo, arratsaldeon entzule, 5etako boletinarekin goaz. 80 urte betetzear den Sebas Etxaniz Elgoibartarrak baldintzapeko askatasuna eskuratu du espetxean 20 urte eta erdi eman ostean. Etxeratek jakinarazi duenez, Euskal Preso Politikoen kolektiboko kide helduena den Sebas Etxaniz Alkorta baldintzapean aske gelditu da. Esan bezala aurki 80 urte beteko dituen Etxanitzek 20 urtetik gora eman ditu preso eta 2020ko uztailetik zegoen 3. graduan. Kartzelan eman zituen azken urteak, borroka judizial luze batek markatu zituen, presoek legezko bidetik egindako apustuaren aurrean epaileen ebazpen zentzugaben simbolo bihurtuz. Behin baino gehiagotan ukatu zitzaion 3. gradua, aurrez tarteka ateratzeko baimenik izan ez zuelako eta baimenak berriz 3. graduan ez zegoelako ukatzen zizkioten. Beste hildo batetik, Garikoitz Etxeberria Euskal Presoa gose greba utzi du. Zabaiako presondegiko zuzendaritzarekin akordioa lortu du, aste honetan edo hurrengoan modulu arrunt batera leku aldatuko dute, eta ez du ziega beste inorekin partekatu beharrik izango. Zabaiara leku aldatu ostean, beste preso batekin ziegan sartzeari uko egitearen ondorioz, bakartze egoeran ezarri zuten eta gainerako presoekin egoteko eskubidea aldarrekatuz abiatu zuen patio greba lehenik, eta gose greba jarraian Garikoitz Etxeberriak. Elkartasunez, gose greban izan dira beste 7 preso ere astelen honetatik. Zabaian bertan protesta burutu dute, Jonkepa Apreciado, Orkatz Gaiastegi, Mikel San Sebastian Aitor Kotano, Dani Pastor eta Jesus Mari Etxebarriak. Gauza bera egin du Iruñeko kartzelan Patxi Ruizek. Tinko amnistiak baieztatu duenez, guztiek erabaki dute ere gose grebarekin amaitzea, eta hezkuntzaren esparrutik, azken hildotik. Lakuako gobernua hezkuntzari buruzko lege proiektua onartu du 101 artikuluz osatutako araua da eta Gasteizko legebiltzarrera bidaliko da. Bertan, azterketa eta eztabaida aro bat irekiko dela esan dute. Hala adierazi du komunikabideen aurrean, Jokin Bildarratz Hezkuntza Kontseiluak eta berretsi du legeak errespetatu egiten dituela talde parlamentarioen artean adostutako oinarriak. Bildarratzek berak bileraren osteko prentsa agerraldian azaldu duenez, lege proiektua onartu ondoren Euskal Hezkuntza sistema osatzen duten eragileekin entzuteko eta eztabaidatzeko izan den prozesua amaitu da. Beharrezkoa izan da gizarte guztiaren parte hartzea, guztion artean hezkuntza lege berri baten oinarriak zehazteko 30 urteren ondoren. Eta zorionez Euskal Errepideetan ez beharrik ez, arazorik ez, beraz bueltan izango gara zuekin arratsaldeko 6etan informazioaren ariaren 3. edizioan. Gero arte Inigo. Eskerrik asko, Xabier Kreuet, guk aurrera ingo dugu eta informazioaren arian esan da bezala informazio gehiago, arratsaldeko 6etatik aurrera. Eta orain ezagutu behar dugu beste proiektu berri bat, gaur egitasmo asko ezagutzen ari gara eta hau ere zinez interesgarria. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak,
Bigarren kafea. Mila bosteun eta 55garrena hain urte banabanakoa eta garrantzitsua da euskal hizkuntzaren eta kulturaren historian, non gure erakundeen, unibertsitateen eta kultur elkarten begien aurrean ezin igaro baitziteken hauek omenaldi on bat haren gogoangarrian eskaini gabe. Horixe dio Patxi Altunak, 85ean Euskaltzaindiak argitaratutako Linguae Baskonum Primitaeren edizioan. Bada, argitaletxe bati urtearen izena jarri diote Xabi eta Eneko Salaberriak, hori baino gogoangarriagorik. Las 6:26 que se acabe el cuento. No hay tanda de penaltis ni minutos de descuento. Hala ere, ez dakit ea nor omendu nahi izan duten gehiago. Etxepare eta bere liburua edo euren aita liburuzalea. Norako zula halako ezpala esaten dute, eta aitaren zaletasunari segika argitaletxea sortu dute anaiek. Familia giro hori zaindu nahi dute. Ospe handiko idazle zein idazle hasi berriekin. Elkarlanean liburuak plazaratzeko. Eta proiektua hitz egiteko hementxe dugu Xabi eta Eneko. Arratsaldeon bikote. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, hasiko ga hasieratik, baina ez argitaletxearen sorreratik lentxeago. Badakigu aita literaturazalea morratua zela. Baina zuek hasieratik egin zenuten bat zaletasun horrekin edo txikitan esaten zenuten, bueno, aita Jesus ze astuna liburuekin. Bueno, nik ez. Ni gain beste liburu ikustiak igual agobiatuta dena egiten nindun. Bai, bueno, gure egon gela betia onda, liburuz betia, goiti beraino apal guztiak beteta, etzen liburu bat gehiago kabitzen, baina nik ez dut euki literatur zaletasun handiegia. Ikastolan eskatzen zigutenak irakurtziakin nahikoa banun, eta horrekin. Nik txikitan ez dut oroitzen oso zaletasuna handi gilanakanik, bino, nik uste dut gerorare agertzen junden hoi, eta azkeneko urtetan bereziki bizitzen duten edo sentitzen duten hau, seguraski lotua egongo dela, txikitan, horre nahi gabe bezala, jasotzen genuen guzti horrekin, ez? Iguala nahiak gehiago hartu du, atxa marrazkilari oso fina zen baitare, eta hoi gehiago Eneko kartuko zuen eta nahi gelditu zait igual irakurzaletasun, edo literaturzaletasuna. Bueno, eta bi gauza horiek uztartuz argitaletxea sortu zenuten. Baina, esan daiteke, hoi hartzungo iotik kartajolasa izan zela guztionen hasiera? Hoi baino lehen bat argitaratu genuen, Andoni egainakin batea eta puntutan egitasunakin batea ere bai, agenda bat, atera genuen. Hoi izan zen igual lehenbiziko mugarria, ez? Ideia igual lehenago zetorren, argitaletxe bat sortziana, edo aukera horiek baliatziana, eta iote kartajolasa izan duzen, seguraski, ezagutzera eman gintun lehendabiziko proiektu potentia. Goenkaleen lasanaiak mokoka ikusten genituen, eta zuek elkarrekin lanean aritzen zarete, ondo moldatzen zarete edo liskarrak egoten dira? Ez, nik liskarrak ez. Nik seguraski lehen esan dugun horrengatik moldatzen geha ondo, ez? Aipatzen dugu beti, azkenean ni gehiago arduratzen az liburuen edukiaz edo zer argitaratu nahi dugun hortaz, eta beha gehiago nola edo forma irudia, diseinu alde hortaz. Ordu nola bakoitzak nahiko argi dakan bere lana edo zein den, erresago da hola moldatzia. Noiz behit aldatuko dezute? Bata bestearen rolan jarri eta?
bitu, ni nire burua ez dut ikusten Xabik iten duna egiten, eta beriare ez dut ikusten nire egiten dutena egiten, orduan, uste dut nahiko garbi izango dela paraleluan jongo gehala, baina elkarri lotuta. Bai. Argitaletxe handi ugari ditugu inguruan gure Euskal Herrian. Zein da zuen bezalako argitaletxe gazteago baten erronka nagusia? Erronka, nik uste guk argitaratzen dugun horrekin gustoa gelditzia dela batez ere gure erronka, ez? Ez da gure lanbidea, badu bakoitzak bere lanbidea, eta hau zaletasuna da, orduan, badakigu baitare gure neurria zein den, ez dugu gehiegi handitzeko edo pretensioik ere, orduan, iten dugun horrekin gozatu nahi dugu, urtean 3-4 argitalpen iten batugu, eta hoietan benetan sinisten badugu, eta guk nahi bezala ateratzen batugu zentzu guztitan, hoixe da, ez? Ez dugu hoi bino asko zerronka handiagoik, edo hoi bezain handia da dugun erronka, ez? Pixka bat proiektuetan horrela zehaztuko dugu. Gaur arratsaldean Jakuto Zunda ilargiko mare frigorisera iritsiko da, ilargiaren alde ezkutura. Baina japoniarrak baino lehenago iritsi zineten zuek mare ilargiari poemak liburuarekin. Nolakoa da proiektu hori, kontatu pixka bat? Poesia liburua da, berez, gaztientzat, helduentzat izan daitekena, naiz eta guk bereziki nabarmendu edo aipatu nahi izan dugun gaztiei zuzendutako liburua dela, behaiengan pentsatu zin dugu behintzat, eta bada pixkat ilargian kokatzen den proiektu bat, 3 hitzaurre ditu ilargiai behitzeko 3 ikuspuntukin edo, bate zientifikoa, bestia filosofikoa eta bestia literarioa, eta ja behin 3 bide hoietatikan edo 3 abiapuntu hoietatikan ilargira murgilduta, 29 poema datoz, kantu bat baitare badu proiektuak, eta ilargiko itxasuei edo idatzitako poemak dira. Ilargiari begiratzeko 3 ikuspuntu esan duzu, zientifikoa, filosofikoa eta literarioa, eta proiektua borobiltzeko kantua, Jon Martinen hitzekin eta Idoiaren ahotsarekin. Nola sortu zen ideia hau da proiektua borobiltzeko kantuaren ideia? Justu proiektuan hasieran lehenbiziko bileratako bat Xabik Jonekin nintzun. Jon oso gertukoa dugu, nire kuadriakoa da, baina oso laguna gea. Eta kanta bazen oinarritako bat, ez? Horrekin rematatzeko bezala proiektua, eta Jonek seitun, eskuzabala ikartuzun ideia eta Xabiri baiezkoa eman zion. Eta gaina, lehenengo kafe hartan, bigarren kafea ez, lehenengoa izan zenua, eta komentatu genuen hasieratik, kantua nahi genula Idoiak eta bere aizpak beak, bi ahotsetan kantatzen dute, eta hain zuzen, letrak beak ere bi aizpa aipatzen ditulako, eta lurra eta ilargia eta horrekin jokatzen dulako, sartu zitzaigun buruan hala izatea nahi genula, eta egia esan, hasieran pentsatu bezala atera da, iaia dena proiektu hortan. Aizu entzun egingo dugu, ez da? Bat ginen, baina zatitu egin ginen koskorbitan. Azken naiz, baina birakari naiz zure orbitan. Zure gorputzak erakartzen du nire azala. Zureak nirea bezala, ta luzaroan erakar zaitzala. Zuni zara, nizu naizta, lur beretik sortutako bi aizpa.
proiektu ontarako 29 poeta naizen dituzten, ilargiaren zikloako 29 egun irauten dituelako. Aukeraketa hori nola egin zenuten, 29 horiek aukeratzeko? Ba, bueno, egia esan, aniztasuna bilatzen genuen batez ere ez, orduan irizpide batzuk edo adostu genitun, genero aldetik, adina aldetik, lurralde aldetik, baita ere estilo aldetik, eta ehundik gorako zerrenda bat atera zitzaigun, zorionez Euskal Herrian poeta ehar asko ditugulako, eta gero, tamalez, kasu honetan, aukeraketa egin behar izan genuen, eta gelditu zian 29, zerrenda ikusten dunak nabarituko du oso anitza dela, eta gero poemetan ere nabaritzen da aniztasun hori, ez? Baina, hoxe bilatzen genuen, gaztiek hau lagin bat besteik ez da, euskal poeten lagin txiki bat, poesiara gerturatzeko, eta gero ja, gustatzen zaiona murgilduko da gehiago, eta harakatuko du gehixio, ez? Egin dituzue aurkezpenak, Bilboko biran edo horeretako lekuona fabrikan okerrezonago, Durangoko azokan eskuragarri zegoen, zemuzko harrera izan du. Oso harrera ona izan du, oi hartzunen egin genuen, nola ez? Eta maiatzan 7 zarautzen izango da, literaturian zehamarruan. Eta egia esan, jendia etortzen da, oso gu sentitzen gea oso proiektuakin babestuta, eta pozik, bai. Guain, irakaskuntzan pixkanakare sartu nahi genuke, ez azkenean, iruditzen zaigu poesia liburu bat izatiaz aparte, bada gaztientzat idazteko gonbidapen bat, edo euskal poetak ezagutzeko, euskal poesian ibilbide bat ere badator liburuan, Iratxe Erretolazak idatzi duna, eta, nahi genuke baitare gaztien gana iritsi ez, haiek batzuk hurbilduko dia gure gana, baina, hurbiltzen ez dian hoien ganare, albadak gu behaien gana gerturatu. Eta gazteak aipatu dituzunez, 11 kutixi filosofiko ere aipatu beharko genuke. Euskaraz egindako lehen aur filosofia edo bilduma. Euskaraz aurrentzat eta filosofiari buruz. Hori ez alda 3 aldiz ausarta izatea? Bai, hori da, poesia euskaraz eta gaztientzat esatea bezala, ez? Ematen du gure erronkak. Ez, hau sortu zen, bada Euskal Herrian jakinmin izena dune aur filosofia elkarte bat, eta beti komentatu izan dugu, ez? Zepena, euskeraz ez dugula materialik urte mordoska bat bagoaz ja saioak eta egiten aurrekin, eta beti ibili behar dugu itzultzen, edo erderetan saioak, behintzat abia puntu horiek erderetan erabiltzen, eta gogoa genuen zerbait sortzeko. Eta, pandemiak zerbait ona ekarri bazun izan zen, denbora izan genula, saioik ez aurrekin egiteko, eta orduan, sortzaileak jarri genitun lanian, 11 testu eta 11 ilustrazio sortzeko, gero aurrekin erabilia izateko. Eta horrek ere sekulako harrera ona, entzun dudanaren arabera? Bai, hasieran crowdfunding bat ingenun, guke bai temperatura hartu behar genioelako proiektuari, eta egia esan hor kriston harrera ona zekala ikusi genuen, 500 aleko tirada bat ingenun hasieran, egia da, kutxa baten barruan dator, fitxa batzu daude, ez da oso argitalpen estandarra, eta kostuak ebai altuak zituen, eta aurrea ingenun 500 alekin, eta eskutatik kendu zizkiguten, esaten den bezala. Eta, Xabitanik horre zingenun aparkatuta utzi proiektua, eta beste 500 ale argitaratzea erabaki genuen, eta haietatik erdia baino gehixo ja salduta daude, eta, jarraitzen du, katiak orduan, ez dakit noa iritsiko den. Hori aipatu nahi nuen, atentzioa eman didalako, zuen webgunean sartu eta dendan sartu ezkero liburu bakoitzaren zenbat kopuru dauden eta zenbat ale dituzuen ikus daitezkelako, eta horien artean baita agortuta daudenak adibidez, pasaden hilean zendu zen Joakin Arregikoenaga bertsolari zizurkildarraren sarubinaroko. Hori agortu da eta itzuliko da noizbait? Printzipioz ez, hoi behaiekin adostutako gauza bat izan duzen, tirada txiki bat nahi zuten oso xumia eta behaien gertukoekin banatzekoa. Gure proiektuek berez bukaera bat edo ikusten dute. Mare ere 1000 ale ateatugu, eta gure ideia da, 1000 ale horiek bukatzen dienean, arna sartu eta esan, iritsi gehan 1000 etxetara, zein behar dugu ez, beste proiektu berri bat sortu edo honei berriz beste argitaralpen bat eman,
printzipioz badute muga hoi. Orduan guk jarri dugu zenbat gehatzen dien, jendiak bai ikuste ezan, bueno, akaso egun ematean bukatuko dela eta ez dula aukereik eukiko hoi erosteko. Horrek pizten du, ez? Erosi beharra daukatz. Ez dugu horregatik iten, baina behintzat bai jendeak jakiteko, ontatik ezin izan jugu asko atera, edo hainbeste daude, bandik lasai ibili, baina guke bai jakiteko. Sé que nada de esto ha pasado en vano. Veremos venir juntitos lo lejano. Yo llevo muy dentro a todas mis mujeres. Vuelan con el viento, vuelan con poderes. Aipatu ditugu proiektu batzuk, ez, aurrei zuzenduak daudenak edo aurrentzat literatur zaletasuna hori sustatzeko eta aipatu nahi nuen aurren irakurketa taldea gidatzen duela Xabik. Zemuzko esperientzia izaten ari da? Ederra, egia esan lehen urtean jarri genuen martxan, proposatu genion Oiartzungo udalari eta Manuel Lekona bibliotekari, gustatu zitzaien ideia, noski, badago Oiartzunen helduen irakurle talde bat, bada ja 10 bat urte, Goiatz Labandibarrek gidatzen dula, eta aurrekin zertik ez? Galtzagorrikin nola ikastaro bat ingenuen, aurre eta gazte literaturan, eta iruditzen zitzaigun Oiartzun bat zela herri bat, holako proiektu bat martxan jartzeko. Hasi ginen talde batekin, eta aurten ja 3 talde ditugu. 3 adintarte desberdineko 3 talde, ia 20 aurre talde bakoitzean, eta hilabetean behin biltzen gea irakurri dugun liburu bera komentatzeko. Eta badago harrobia? Gustatzen zaie irakurtzea? Bai, gustatzen zaie, eta gero gaina, da baita ere elkarrizketa bat sortzeko aitzaki bat, ez? Lehen aur filosofia aipatu dugu, metodologia aldetik edo oso antzekoak dira, azkenean pizgarri bat behar da gai batean murgiltzeko edo elkarrizketa bat hasteko. Kasu honetan pizgarria da irakurri dugun liburua, eta, normalian norbeak irakurtzen du beretzat, eta honek badu berezitasun hori, ez? Partekatzen zula zure hausnarketa, edo gustatu zaizun, edo ez, eta ikusten duten nola liburu bera bati bai eta beste bat eietzaion gustatzen, eta aberasgarria da partekatze hori beha, nik uste. Beraz, entzuten dugu batzuetan, ez? Umeek ez dutela irakurtzen eta pantailari begira egoten direla mito bada? Ez dakit, esaten duten galdetuko nik irakurtzen duten, ez? Arro irrien itean, eme oldar korretan negarrari, beldurrik ez dioten gizonetan. Eta amaitzeko galdera bat, lehenengo galdera izango da ziurrenik gehienetan, baina nik bukerarako utzi dut, izena, erabakitzea asko kostatu zitzaizuen? Argitaletxeana? Bai. 15:45. Bai. Buelta batzuk eman izkion buruari, hoi nire gauza izan duzen, nik diseinu grafikoko estudio badakat Oiartzunen, eta lehen pare-parian bizi nintzen, orduan lehenbizi bururatu zitzaiten izena Etxepare argitaletxea izan zen, etxian parian nulako. Baina Etxepare ja nahiko entzuna bado, eta datari inion keinu hoi, eta 15:45 hola gehatu zen, txoro-txoro, eta guain maten du forma politia hartzen nahi dela, eta guztua gaude izenak. Bai, da, lehen erronketaz hitzein dugu, baina gure aldetik bada, bintzat, apustu egiten dugu, dena euskeraz argitaratu nahi dugu, eta nik uste dut izenak inde bat egiten dula, ez? Lehenengo euskerazko argitalpenan data, eta gure argitaletxean bintzat, erronka edo gure asmoa bada dena euskeraz argitaratzea. Eskerrik asko Eneko eta Xabi, zuen proiektua gurekin partekatzagatik, eta mentxe goixo-goixo kaferik ez dizu guzkini, baina kafea hartzeagatik, kakotxe artean. Akaso orain eskini barko digu? Bai, oraina. Hartuko nuke, baina hain larri iritsi geha. Beti ezin da. Jarrituko dugu harremanetan, eta nik mareren ale pare bat erosiko nituzke gustora, beraz, hitz egingo dugu gero mikrofonoak itzalita. Eskerrik asko gerturatzeagatik. Zuei, eskerrik asko. Arratsaleko 5:23 ditugu, bigarren kafean eta giro poetikoan jarraitu behar dugu. Gaurko egunez duela 49 urte hasi zen akaso iraultzarik poetikoena, Krabelinen iraultza. Eta ura abiatzeko
kantu bat, Grandola Bila Morena jarri zuten irratien, eta kantu hori sortu zen, han Grandolan, Jose Afonsok topatu zuenean behin, kontzertu baten atarian, literaturgile handienetako bat. Egi diren beldurretan, gure amonaren eskutuko haienetan, Maurizia zenaren Kontatuko dizuegu zer ikusi zuen Paulo Carballoren Eurovisioneko kantu hark iraultzan, ze garrantzia izan zuen Jose Saramagoren presentziak Grandolako kontzertu hartan, eta euskarara nola ekarri genuen Krabelinen iraultza, ze Inaute Lorrietak abestu zuen Grandola herrixka beltzarana. Naiz irratian, bigarren kafea. Gramofonoa. Estitxu Pinatxorekin. Ire aitaren eriotzari. Oiartzungo semea, Xavier Lete, gazte hasi zen idazten, Zeruko Argian kolaboratzen laister, eta euskal kantagitza berriko partaiden nagusienetako bat izan zen, beranduago bere emaztea izango zen Lourdes Iriondorekin batera bertzeak bertze. Ez tokamairu taldea martxan jarri eta hizkuntzaren eta herri kontzientziaren errekuperazioaren alde egin zuten. 1968an argitaratuzun Letek bere lehen poemategia, eta 2009an egunsentiaren esku izoztuak bere azken poesia liburuagatik Euskadi literatura saria eman zioten. Eta 2010an ohorezko euskaltzain izendatu. Binotamalez urte hartan berean zendu zen, abenduan Xavier Lete. Naiko unan Beatriz, poeta baten bertsoz, ire gaztetasuna ispiluan mirestu. Naiko unan aurrere bizitzaren kaliza, ordo gorriz beterik gozamenetan ustu. Jada entzungai duzue Gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Bilintz, zineaz jakinai ez duzun guzia. Attention please, Beñatiturrioz hasi delako ja gauza radiofonikoak egiten. Ordu momentu honetan oinetakoak kendu ditu, galtzerdiak ere bai, hankautsi dago eta komuneko egia da ja, nik gomendatzen zaituzte eta jartzea hankutsi ez programa hankutsik imar da. Areto hontan moketa egon dezakitzetik ekarri zuen moketa, doblea moketaren gainean jartzeko. Ez nekilako, baina orain da doble moketa. Hankautsi jarriko gara. Moketa batek beste moketa anulatzen du, ez? Bueno, garbi geratu da ze pelikula zari garen? Gaur, Bilintzen, Die Hard. Entzun Naiz irratiko webgunean edo podcast plataformetan.
Keep Calm and bigarren kafea. Não há só gaivotas em terra quando homem se põe a pensar, quando homem se põe a pensar. Lisboako hegoaldean Alentejon Grandola dago. Bere izena jende askoren bihotzean bizi da. Jose Manuel Cerqueira Afonso dos Santos edo Zeka izenez ere ezaguna denak konposatu eta interpretatu zuen Grandola Vila Morena abestiagatik. E uma estátua de febre arder. Sarrerako biribilgunean tonada eta egilea omentzen dituen monumentu batek egiten dio harrera bisitariari. Zeka, edo Afonso jada ezaguna zen, 1964an Tokio bisitatu zuenean, Sociedad Musical Fraternidade Operaria Grandolense elkarteak gonbidatu zuenean. Oliveira Salazarren diktaduraren garaiak ziren eta nekazarien hegoaldeak eusten zion oraindik legez kanpoko alderdi komunistaren ingurune hartan diktadurari. Afonsok eskainitako kontzertu hartan langileria publiko zuen emanaldi hartan ikusle berezi bat zegoen. Militante komunista, klandestino eta ordurako ere idazle bazena, bere lehen liburua argitaratuta zuen, Jose Saramagok etorkizunean, Nobel saridun izango zenek. Kontzertu hartatik sortuko zen abesti historiko hau. Afonsok zentsura jasan zuen, baina Grandola 1964ko apirilaren 25 goizaldean programatu zuten. Gaurko egunez duela 59 urte. Matxinada militarrerako kontsigna sekretua zen. Movimento das Forzas Armadas klandestinoaren altxamenduarekin erregimena lehertu egin zuten. 24ko gauean, lehenik, Paulo Carballoren E despois do adeus, seinalea entzun zen Lisboako emisores asociados irrati lokalean. O que faço aqui? Quem me abandonou? De quem me esqueci? Galdetuko banizue Goiuri Julen ze kutsu hartzen diozuen kantu honei, nora joko zenukete? Quis saber de nós, mas o mar. Nazioarteko musika jaialdi bat. Buah, Eurovision. Kantu hau Eurovision izan zen, eta bere gilea Paulo Carballo azkena geratu zen lehiaketa horretan. Kontua da, gauerdiaren ostean, Grandola entzun zela Radio Renacense irrati katolikoan. MFak hitzartutako bigarren seinalea zenura. Bai, bi seinale behar zituzten, zalantzarik egon etzedin, eta lehengoak bereziki, inorren susmoa altxa etzezan. Goizean herrian poz estanda somatu zen, matxinatuak kalean ziren, eta Lisboako taberna batek bere bigarren urteurrena ospatzen zuen ardo portoarra eta krabelin gorriekin. Matxinadaren erdian, istean nahiago izan zuten. O povo é quem mais ordena. Tabernatik irtetean Celeste Martins Cairo zerbitzareak zutabe militar batekin topo egin zuen Rosio plazan. Tanke bateko soldaduak zigarro bat eskatu zion. Honek ez zuen tabakorik eta karabelin bat oparitu zion. Militarrak fusilaren bokatxan jarri zuen.
Saltzaileek euren loreak errebeldei oparitu zizkieten, fusilaren keinua zabaldu zen, eta krabelinen iraultzaren irudi ikonoklastaura sortu zen horrela. Grandolak abiatutako iraultza, geldi ezina zen dagoeneko. En cada esquina un amigo, en cada rostro igualdad. Baina, zein da kantuaren historia? Bueno, abestia 1971 grabatu zen Parisen Cantigas de Mayo diskorako. Jose Mario Branco musikari eta moldatzaileak gerora azaldu zuenez, Alentejoko erara egitea iradoki zuen berak. Hau da, gizonek nekazal giroan lan egitetik bueltan elkarrekin abesteko joerari heltzea proposatu zuen. Otelo Saraiba ofizial errebeldearen arabera, abestia aukeratu zuten besteak beste, pausuek desfile militar kutsua zutelako. O povo é quem mais ordena. Komposizioark Zeka Hilarte, Afonso Hilarte izan zen, haren jarrera bihurri eta konprometitua islatzeko moduko kantua. Fadista gisa nabarmendu zen, Koimbran, baina mundu horretatik ere aldendu zen, 1953 aurrera, hainbat diskorekin, bere diskografian 17 disko osatu zituen. Baina bere bideak Euskal Herrian ere egin zuen geldialditxo laburra. 1970an Donostian izan zen, Santelmoko abadia jotzen. Gutxi dakigu Euskal Herriko kontzertu hartaz, baina 1978ko maiatzean Akoruñako jaialdi baten kartelburu izan zen. Eta han badargazki bat non Jesus Artze, txalapartaria agertzen den, eta haren atzean gitarrista portugaldar batek estalita Josean Artze bera. Hantxe ziren Marina Rusel, Viviano edo Enrique Morente bezalako artistak orduan, oso gazte zirenek. Deialdiari amaiera emateko, Grandola bestu zuten elkarrekin garaibateko nekazariek lanetik bueltan egin ohi zuten bezalaxe. Grandola herriska beltzara. 1983ko urtarriaren 23an eman zuen azken kontzertua Lisboan. Gaixotasun degeneratibo batek jota, Galiñas Domato azken diskoa beste hainbat kidek abestu behar izan zuten. Haren heriotzerako 87ko gizartean ahaztuta zegoen eta egoera ekonomiko larrian, baina buru argi mantentzen zuen. Portugalgo gizartea amnesiatik irtentzela zirudien eta ehorzketa jendetsua izan zuen. Haren aritik ondoren kantua historiaren zatitxo bat ere bada, eta asko izan dira abestu dutenak, tartean, entzuten ari garen, Einaute Elorrietak berak. Herriska beltzara. Berdintasun aurpegietan, lagun bat bazter bakoitzean, Grandola herriska beltzara, elkartasunaren lurrean, elkartasunaren lurrean, Grandola herriska beltzara. Einaute Elorrietak berak itzuli zituen hitzak euskarara, Grandola herriska beltzaran, elkartasunaren lurrean, berdintasun aurpegietan, herri bat da zure barnean, hitzokin kantua osatzeko. Ez du guzti bihar Arriagantzokian kantua eskeniko duenik, asko dauka eta berritik bere ibilbidean, bihar etzi, ostegunean, baino guk bihar eguerdirako jakingo dugu nor zareten, bertarako ditugun bi sarrera eta Einaute Elorritaren diskoaren, fantasia diskoaren ale horren irabazleak eta, zuek ere jakingo duzue irabazle zareten, baldin eta gure zozketan parte hartzen baduzue, eta zozketan parte hartzeko pausoak erresak dira oso. Gure WhatsAppera, Naiz Irratiaren WhatsAppera 644-622-944 zenbakira, idatzi behar duzu esanez, aizue guk Arriagara joan nahi dugu, eta nahi ditugu sarrera horiek eta disko hori. Eta bihar bertan, esan da bezala, guk jakinaraziko dizuegu, nor izan zareten garaiek. Ostegunean, hantxe izango da. Einaute Elorrieta, Arriaga Antzokian. Akaso, gogoratuz,
duela 59 urte, eta ostegunerako 2 egun Grandola Vila Morena kantu honek egin zuela historia. Euskal Herria herriska beltzara. Eskerrik asko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Egia esan ezken nuen Trikitixa doinuekin gure hurrengo gonbidatuaren nostalgia piztu, etxe inguruan dabil azken aldian, aspaldi etxe inguruak atzean eta urrun xamar utzi ostean, eta bere keinuetan konturatu gara, nahi gabere Trikitixak pizten duela etxean egonda ere, haren herrimina. Tradizioak traizionatzean, hileak puntan jartzean. Inoiz buruan izan zuten, bikote kide italiarra izan da, akaso bien proiektua, Euskal Herrian beharrean Italian kokatzezaketela, eta halako batean antza denez adostu zuten horrela behartzuela. 4 urte igaro dira orduz geroztik, Malen, Baldisolen, Trentinon, leku zoragarri ederrean egin zuten, bizi toki berria, eta baita lan egitasmo berria. Aholkulari juridikoa zen, ordura arte gure horrengo protagonista, adin txikin babeserako zentruen zuzendari, unibertsitate ikerlari, Gezki institutuan, eta bapatean naturak, urak, ur zuriak, aparrak, denak txunditu zuen, eta bide berri bati ekin zioten, ze lan aldatzea baino akaso, inguru aldatzea izango zen aldaketa nagusia. Tenemos miedo. Gurean dugu Aritz Bieites, arratsaldeon eta ongi etorri bigarren kafera, Aritz. Arratsaldeon, eskerrik asko. Ez dakit herriminak jotzen duen tarteka, batek haren bizitza proiektua etxetik urruntzen duenean, eta hortarako musikak ere baduen bere biziko garrantzia. Hori da, herrimina pixkat sortu zait, Trikitixa entzun da, eta asko disfrutatzen, noski nostalgia sentitzeala, ez? Alako aldaketa bat eginda oso estimulagarria izatea, eta zaila baita ere, segun ze prozesutan da ze egoeratan juten zean, eta noski herrimina da hola. Adibidez nik faltan asko botatzet, bat kaletik ibili eta txikitatik ez dutzeiten bat topatzea. Edo ez dakit pintxuak, holako gauzak ez. Gauza txikiak botatzen die faltan, famili talaunak eta betiko amistade fuertea dienak noski baietz. Esan daiteke oso urrunera etzinetela joan, baina nahikoa urrun badagoela natura giroan etxera buelta hain laburra ez izateko. Bai, natura giron da, Baldisole Dolomitatan dago, eta, Trento da gertuen dagoen hiririk handiena, Trentinoan, eta oso toki ederra, eta, ondo komunikatuta dago, Trentotik bertatik 50 minutu kotxez iritsi daiteke gure herrira. Gure herria 5.000 biztanleko herri txiki bada, eta, aran guztian 17.000 biztanle daude. Beraz, nahiko rurala esan daiteke dela, ez? Zuek bikotekidea esan da bezala italiarra duzu, Euskal Herrian egin zenuten lehenengo igaro aldi bat, etapa bat, eta olako batean planteatu zenuten aizu, eta zergatik ez italiara. Nola ematen da paus hori, nola ematen da proposamen hori? Bikotekidea italiarra izan da, beti dago ideia hori, ez da? Nola izango ote zanan, nola izango ote dan, baina, bea oso ondo moldatua honea etorri zanetik, eta gu egia esan oso ondo geunden Euskal Herrian. Baina, tira, beti kontutan eukita ideia hori eta alako lotura sakonik ez geundela kontutan eukita, azkenen erabaki genuen, zaharregi bihurtu aurretik olako pauso bat ilea, oain ilea.
Eta pauso hori 2019an iritsi zen, pandemiaren atarian, beraz, ez dakit, pandemiaren atarian, ara joan eta hilabete gutxitara pandemia iritsi zen, torrek alako klaustrofobia sentsazioare, akaso emango zuen, naiz eta inguru oso naturalen egonez. Bai, krisi pandemikoa danantzako oso zaila izan zen, guretzako bereziki esatetz gu iritsi berri ginean, da toki ez ezagun batea, eta ezagutze ez genuen toki baten, da inor ezagutu gabe, ezta. Orduan horrek, zailtasun pixka geixo zeukan, moldatu ahal izateko, eta gehien bat Italia iparraldean bereziki oso sakon jozulako hasieratik, ezta? Han beraz, iritsi zinen, esan du zure ogibidea hemen bazegoela, natura girotik ez gertuegi, naiz eta natura eta kirola eta maitatuko zenituen, pandemia garaiak bapatean sortu zuela zuregan olako aldaketa profesional baterako bidea. Beste proiektu batzukin junitzan buruan, gehien bat unibertsitateari eta gizarte ekonomiari lotuta, Trentoko unibertsitatea eta Donostiako unibertsitatea lotura daukate, ezta? Eta hor Gezki institutoarekin batera edo nuen buruan zehozer sortu edo jakiturian ezagutzaren aldaketa bat iteko beti gizarte ekonomiaren inguruan. Hori zan, hasieran neukan proiektua eta bitarte hortan edozein lan eta hasi edo moldatzeko. Pandemia iritsi zanen, hor txip aldaketa ukinun, ez nun ere burua ikusten ofizina batian zapiarekin, eta hor ikusten itun errekatan baltsak geisten, eta nire buruari galdetu nion abertzer egin barzan, hortan aritu alizateko, bentsat provisionalki. Egia esan, ez zaten nola oso errez jarri pintatu, esan dezakegu oso zaila zala, asko jakin behar da ontarako. Asko jakin behar dala, erreka sorosle kurtso asko egin behar dila, korapilo asko jakin behar dituzula, asko entrenatu behar dela, eta lau maila daude, eta nik nola 20 urte ez dauzketen daueneko, zuzenen 3. aurkeztu nintzen, prozesu gogor baten ondoren, errekaz erreka ibili, kurtso asko egin, korapiloak ikasi, autodidakta moduan, eta atera nun, eta setxun jarri nintzen lanun bai. Hau guztia, azalduko dugu, jendearen belarritan akaso erresago lortu, rafting monitore edo gida izateko. Hori da. Rafting egiten zaio, ez du beste izenik, ez da? Ez du beste izenik. Raftinga egin alizateko, beraz, bapatean zure buruan sartu zen, antzo den erreka haietan, hori egin zitekela, ibai haietan, eta rafting monitore bihurtu zinen. Bai, urarekin beti izan dut pasioa, ez? Baina asko ezautzen nun itsasoa eta pistina. Erreka beste mundua da, oso ezberdina da, baina urarekin lotura nola neukan, hola xerabakin nun. Han ez zaudete, Alpeetatik eta urrutiegi, ez, mendi giroan zaudete, Italiaren oso iparraldean eta segituan mendi oso altuetara iristeko moduan, esango nukean estelbiero oso gertu duzuela esaterako, ez da, ziklismo girotik jende asko ezagutuko duen mendate mitiko hori. Beraz, mendi giroan ibaiak ere pranko nahi adine. Ibai zoragarriak daude hor, maila ezberdinetakoak, nik Trentino lan egin izan duet, geho baita Dora Baltea errekan oidao Montblanken azpian Italiar aldean, oia pixkatu urrutixo dao, eta gero Basano del Grappa Veneziatik gertu dagoen beste ibai baten, asko aritzen naiz, natura oso politia da, eta erreka askok, behaien afluentzia edo errekan maila, oso lotuta dago elurteekin batea. Azken 2 urtetan ez dira elurte oso sakonak izan, eta errekak jeitsiten dira, eta orduan teknikokok bihurtzen dira arkaiz guztiak ateratzen direlako, ez da. Orduan lana pixka gortuitea, baina alare oso politia. Fisikoki gorra, baina oso politia. Urbiziak ezagutzen ez dituen arentzat, akaso hau arraroa da, baina ur gutxiago askotan zailtasun gehiago suposatzen du. Ur volumen gutxiago dago, baina arrokak, zailtasunak eta ageriago daude, eta horre sortzen da, ibaiak duen maila aztertu behar dela, iaia une oro, ez, urteko garaiaren arabera, dakarren uraren arabera, urak zerbait mugitu badu ere, zein egoeratan dagoen, etengabe egon barko duzu, pixkate, ibaiak nola dauden ziurtatzen, ondoren talde bate eraman, eta gida lan hori egin behar izateko ez aritz? Hori da. Batzutan, errekaren bidaiak moztu iteia edo luzatu egiten dira errekaren arabera. Beti dago ibaiaren zati bat ibil zaitezkeena, baina uraren kantitatean arabera luzatu daiteke edo murriztu.
Eta beraz, lortu duzu aldaketa hori, ikusten ari gara gure irratiko kristalaren bestaldean hortxe kalean dagoela Julia. Alegia, aritz Italian egotearen, bueno, errudun ez dugu esango, baina arduraren zatitxo bat baduena. Ara iritsi zinaten kultura berri batera, bueno, hizkuntza berri batera ere, bai, aritz, ez dakit italieraren erabileran nola moldatu zaren, zean gida lanetan, ez dakit batzutan turistekin akaso ingelesez arituko zara, akaso espainolez ere batzutan egokituko zaizu, baina askotan italianoz ere aritu beharko duzu. Bai, gehiena italieraz eta ingelesez egiten da, ezta. Zorionez nik italiera banekin, zuzenbidearen azken urtetako bat Erasmusaren bitartez Trenton bertan egin bainduen, eta gero praktika juridiko batzuk 7 hilabetetan, hango despatxu baten, abokatuen despatxu baten aritu nintzen, orduan ja soltura baneukan italierakin. Gertatzeana da, gu bizi gehan zonan, bestelako dialekto bat hitzeiten da, beti origina romanikoa dana, baina italiarrakin oso ezberdina dana eta asko erabiltzen dana, orduan horrek zailtasunak eman dizki komunikatzeko eta, bueno, bakoitzak dauken espontaneitatea de baita atera alizateko, baina hor gaude belarriak bizi-bizi ikasi nahien dialekto hau italieraz aparte, eta lanarekin, bai, ingelesa, eta geho elurretan ibiltzen naizenen neguko sasoiean, polako asko etortzeia eta polakoakin pixkatere hasi naiz, bai. Italira bazenekien, lehenagoko bidai batetik, zerbait behintzat, etzinen utxetik hasi, polakoarekin utxetik hasi zara, euskararekin ere umetatik hasi zinen noski, eta beraz, inor animatuko balitz, inguru zoragarri horietara, rafting euskaraz egin daiteke gaur egun Trentino inguru horretan. Bai, noski egin daitekela, baina nire izenakin. Hala behar du ez, aritz behite estopatu behar duzue, eta esan nahizu aritz nahi dugu ibai hau edo beste jaitsi zurekin. Aipatu dugu Trentino inguru hori, jende askok ere hor kokatuko du akaso gardako lakua, lakua dela hitz tekniko zuzena, ez? Han ere turismo ikaragarriko inguru batean ari gara, mendi inguruan, baina nabaritu duzue ezagit turismoarekin ezagit munduko beste toki batutan dagoen arazoa, edo zuek Trenton inguru horretan, bueno, natura giro horretan oraingoz turismo jasangarria eta lasaia bizi duzuela esango zenuke, aritz? Ur falta somatzen egia. Ur falta, bai, arazo bat bihurtzen ari da, lakuak jeisten ari dira eta gure inguruan dagoen laku garrantzitsu bat Tobel lakua adibidez, bere gaitasunaren 90% dago. Orduan, kezka beti sortzen da, ezta? Elurtearekin de baita oso lotuta, euri gutxi egiten ari da, orokorrean gu bizi gehan aranean ez du oso berdea da eta naturaz beteta, baina ez dauke hemengo klima, ez da hain euritsua. Gauetan egiten du eurila, gauetan egiten du elurra, ez? Klima aldaketakin edo temperatura aldaketakin. Baina egia da, azken 2 urtetan ur falta somatzen egia bai. Eta neguan aipatu duzu lur giroan aritzen zarela lanean, eski estazioen inguru horietan, horrela kaso elurraren falta nabaritzen ariko zarete edo ez da inbeste nabaritzen? Bai, makinak beti lantzen dute, turismoa bermatu ahal izateko, eta landalan ibiltzen dira, kontutan eukita baita ere, krisi pandemikoan 2 urtetan oso gogorrak izan dira, pistak itxita egon dira, edo itxi egin zituzten lehenengo urtean, 2. itxita egon ziren, eta 3. beti beldurrarekin, noiz hasi, noiz ez hasi. Aldi berean, 2 urte hauetan, krisi pandemikoaren 2 urte hauetan, elurte latzak egoizian, ezta? Baina azken 2 urtetan ez. Atlantikotik datorren klima edo elurteak beti gelditzen dira Dolomiten pareten beste aldera, ja Alemania, Austria, Suiza aldera. Eta gure gana etortzen den elurtea Genovatik dator. Eta azken 2 urte hauetan Genovako klima hoi ez du beti bezala erantzun, ezta? Entzuten ari gara Euskal Herrira etorri zen abeslari italiarra Flavio Banterla, eta entzuten ari gara Italiara joandako euskalduna Aritz Beitez. Ez dakit erabaki hauek inoiz jartzen diren epe mugaz edo Aritz, zuek Italiarako aldaketa hori etengabe bezala bizi duzuen, ez duzuen gehiegi pentsatzen hortan, Euskal Herrirako itzulera ere hor dagoen, momenturen batean gerta daitekenaren sentsazioan.
Nola bizi duzu jende asko galetuko dizu, hau? Jende asko galetzen dit, eta oraindik ez dakit nola erantzun. Atentzioa deitzen dit, alderantziz galdetzen dudanen, zemuzatezuek betiko martxan horrekin. Ezin esan dezaket, betiko martxan ez zaitat naturalki ateatzen. Esan daiteke oraindik ez naizela era bat finkatu. Laugarren urtea da, eta bueno, tira, gu adaptatzea eta aldan einen, dauzkeun posibilidaden inguruan, aldegun hobena egiten dugu, eta bueno, esaten un bezala hasieran oso estimulagarria da, jende berria ezagutzen duzu, esperientzi berriak dituzu, baina gero de baita, momentu zailak ere bizitzen dira, eta hor, falta nostalgi pixkat egoten da. Ez dut deskartatu bueltatzea, noski ez dut, nik uste hori ez dela inoiz deskartatzen, Antzeman daiteke ondo betiko martxan horren atzean, badagoela ez kritikatik, baino behintzat bai, haizu tarteka konforregueratik ateratzeko ideiak buruan eduki behar dira, eta buruan toki bat egin behar zai ideia hoiei, ez, eta zueko hori egin zenuten, zu diozun bezala, itzultzea baztertu ez, baino pausua, ara joatea, bizimodu aldatzea, pausua usar txamarra ere bada, baina akaso entzuten ari denen artean ere norbaitariko da, ostras, benik igual nire bizitzan olako aldaketa bat ere egingo nuke, eta akaso garaia hause dut, 30 piku, 40 piku, 50, ez dakit, adin askorekin egin daitezke aldaketa hauek, eta zuk animatuko zenituzke aldaketa sakona izan da, bai bizitokiari dagokionez, eta baita bizimoduari dagokionez ere, Aritz. Bai, animatuko nuke, estimulagarria dalako, eta beti ere norberaren burua, beti hobetzeko helburuarekin, bakoitzan bizimodua hobetzeko helburuarekin, gero norbera nolakoa dan kontutan eukita, pixka gehiago prestatuz, pixka gutxiago edo zona seguru bateago, beste bateako, baina beti proban jartzea, beti da oso estimulagarria, ez? Nik uste asko aberasten duela horrek. Norbera bere burua, mehatxu baten aurrean edo proba baten aurrean jarri eta aurrea ateatzea. Norbaitek orain txizuri galetuko balizu mikrotik kanpo aizuaritze honekin abil buruan eta zurea aurrerako aposto izango litzateke ez da? Bai, nik esango nion setxun kafe bat hartza, guazen kafe bat hartza esei eta... Guazen kafe batez bi hartuko ditugu, ez? Bai. Que colapso estupendo. Udaberrian murgilduta, dagoeneko ibaiak urez gainezkeare beharko lukete, dobintzat ur garai onak dira zera batean, ez dakit noiz arte egongo zareten Euskal Herrian, eta noiz izango zaren berriz ere Italia inguru horietan, gida lanak egiten, hortxe ibaian gora eta bera ibili nahi duenaren zataritz? Bai, guia ostirala olan baten abituko gea, eta setxun errekara jungo naiz lanea. Oso ondo etorri zaizkit 15 egun hauek, bazkaldu eta afaldu egunero jende ezberdinarekin, beraz, probisioak ondo hartuta ez da. Bultatu eta oso kontentu eta energi guztik hartuta, eta maite dugun jendeak ineon da, beste erabatea hasten da lanian. Aizu Aritz, izango dugu, zure berri, izango dituzu bisita gehiago eta tarteka ere jakin nahiko dugu, nola dagoen Trentoko inguru ura Italian. Eskerrik asko guretzat minutu hauek hartzeagatik, zure, aldaketa eta zure apostoiek kontatzeagatik, baina agurtu horretik galdetu behar dizugu, zer gertatzen ari zaizue hartzekin Trento inguru horretan, ze badakite ez dela txantxa, arazoak izaten ari zaretela? Bai, zoritxarrez gure ezagun bat, herriko ezagun bat hartza batek, topatu eta hil egin du, korrika ari zela. Oso beran izan da, oso basuan, hemengo zazpibidetan izango balitz bezala. Hartzen asunto hau aspalditi dator. Ursus proiektua izena zuen 80. hamarkadeko proiektu bat izan zen, Europear proiektu bat izan zen, eta Europak subvenzionatuta espeziaren babeserako, eta baita ere, Italia bertan jarrita hartza eslovenoa ekarri zuten, ezta? Garai batean autoktonoa zeon, baino konbibentzia arazoengatik desagertu egin zen. Gero eslovenoa ekarri zuten, eta hau subvenzionatuta izan zen.
Nik pentsatzen nuen ekosistema kontu bat zala, agian hartza ekarri zutela, nolabaiteko ekilibrio bat lortzeko naturan, oreinak bestela asko ugalduko otezian, da horrek ez dakize ekarriko zula, baina benetan zan turismoarekin lotura eta espeziaren babeserako lotura zeukan proiektu bat, ezta? Zer gertatzen, askotan gertatzen den bezala, hasieran subentzio batzu daude, gero murrizketak egoten dira, eta orduan hartza hauen ugalketaren jarraipena pixkat gutxitu egin omen da. Oain sekulako burruka dao, ze azkeneko 4 hilabetetan pertsonei 3 atake egon die hartzen inguruan, eta bat hildako batekin, lehenengo hildakoa zoritxarrez ezagun bat, eta horrek mai gaineratu du arazoa. Hori da. Asko ugaldu dia dirudienez, gaur egun egon barko lukete 50 bat hartza Trentino inguruan, eta badirudi 200 da piku daudela fitxatuta, gero ez dakigu zenbat izango ote dian, beraz, emeak oso urduri dabiltza, harrak behaien kumeak hiltzen dituzte, harrak urduri dabiltza territorialtasun kontuagatik, batzuk gaztek bildurre diezarrei, zarrek bildurra gaztei, orduan urduri dabiltza. Baten bat bizikletan pasa eta korrika pasatzen bada, eta bapaten topatu, hor burruka bat hasten da, geldi egon behar da, baina tokatzen zaizun bezala tokatuta ea nola erreazionatzen ezun, ez da errexak geldi oteaz. Zoritxarrez, pertsona honek burruka egin omentzun, autopsiaren arabera, altzuena egintzun, baina ezin izan zion aurre egin, hartza eme bat zan, eta hor dao. Iskanbila handia daukeu politikoa, bertakoa, konbibentzia arazoa da. Ez da mendi altura juten bazea eta ibiltzen balin bazea topatuko zula. Berez, herri onduan daude eta guk etxetik atea eta setxun basoa daukeu, ez da? Nik ere topatu nun, baina zirkustantzi ezberdinetan izan zen lockdowna edo itxieraren lehenengo egunen hortikan atea eta lehenengo egunen bidegorri batetik indoazen, eta hor topatu genuen 10 metrotara hartza, baina izan beste egoera bat, 2 hilabete eta erdi etzala inor pasatzen hortikan, orduan, naturak eta animaliak... Espazio hori hartu zuten. Tira, guk espazio eta denbora gehiagorik ez dugu, baina uste dut biduiez balin bada ere, hemendik aste batzutara deituko digula berri baritzi jakiteko zer gertatzen arien hartzekin, eta batez ere eskatuko digu zaintzeko bere burua han, kontuz hartzekin, kontuz urbizietan, horera arriskua baitago, eta izango dugu berriro kafe hartzeko aitzakia. Etorri bisitan. Eskerrik asko aritzu egitez. Julen datorren aste arte. Onde bile. Goiuri bihar arte. Entzule, aio, bihar arte. Keep calm and bigarren kafea.